Lelo bat naiz, ziztu bizian noani, zu motele gizoaz, kendu parekin. Lelo bat naiz, geldi ezazu autoa, soilik bititutean. Nola? Ni oinez noa. Zu, baino ergelagoa naiz ni, bidean transformatzen naiz ondero. Lelo bat naiz, distraitu hutsa naiz ni, Castañeda. bilatzen bihurgunetan. Lelo bat naiz, giratzen transformatzen naiz, beti aurretik noa, azkarrena naiz. Ardoa garagardoa, ez duten nigan eraginik. Ara, txampona, mezu bat bidali beharra daukat. Seinaleren bati, Kasurik egiten ez badiot iso. kendu zaitezte guztiak aurretik bidean, nere arata. Zu, baino ergelagoa naiz ni, bidean transformatzen naiz ondero. Arauak hausten dituzunean, besteek hause pentsatzen dute ezutaz. Izan zaite zentzuduna, gidatzean zero arrisku. Trafiko zuzendaritza Eusko Jaurlaritza.